zen segi dezagun gura berria. Gure mezua hau betez lau aizetara. Euskara izan da, beti izan da, herriaren hau. Noa, itxu altzetatik gatoz, herri txiki bat getxo eta leio artian. Etorri, ba, bueno, normalean Araban gauza gitxi izaten dira euskaraz eta bultzatu beharra dagoelako. Ni anotatik etorri naiz, Gipuzkoako herri txiki batetik an, eta etorri naiz ba familiakin ondo pasatzea, ba bueno, ba pixkat ekitaldiago ba bultzatzea. Ta ilauntzeko, ta lehazpitik atotzu. Fresko xamar, aukeran, baina oso ondo, oso ondo. Giro politia dago. Bertakoak, agunain gara. Bueno, baia herrian zer zer dakaula eta euskaranen alde egitearen. Behintzat ez du euririk egiten, eta salmenta ondo doa. Gasteiztik etorri gara, pirritz eta porrotx ikustera, baina berandu heldu gara, eta bueno, ba, euskarari bultzada emateko ere Araban. Araba, euskara zen, geroari begira. Agura inbilatara, erri eta dimundura. Egiten zaitu.